Beno, ba, Basque Teamek bakarrik ez, Alex Txikon alpinistak ere, bere hurrengo abenturaren berri eman du gaur. Uda berrirako dituen asmoen berri. Aste azkenean bertan abiatuko da Himalaiara, Juan Ramadariaga eta Jose Carlos Tamayo espediziokideekin batera. Bizkaia gailurretan Bilbotik lotxera euskaraz. Horrela xedu izena desafio berriak eta Nuptse 7000koa eta Lotxe 8000koa goitzea dute helburu. Alpetar estiloan, alik eta arinen eta mendian eragin alik eta gutxiena eginez. Lemoarrak berak kontatu digu hau guzti. Zertan garela Madriletik, Nepal aldera, mar bat egunetan behi kanpamenduan egongo garela, eta zaituko garela lehen gorize, apilian bukaerarako, hori lehen zaiakera bat egitea Nuptse mendian, estilo alpinoan, 7800 metro deko zen mendion, igoera teknikoa, zailtasun handikoa, eta kompromiso handikoa noski, eta horre ere, bueno, Nuptsen aklimatazio prozesu bete eta gero, zaituko garela, igoera bat eginez, Lotxe mendira, ez? Lotxe mendi eta munduko bosgarren mendirik altuena.